sketch bat preparatzeko garaian nik pentsatzen gauza bakarra da barre inarazten eta irrifar bat hemen ateratzean eta hemen minutu bat damakigu izketan eta inorrek ez du parrikin eta galetxe horrek preocupatzen hau. Ni jendea parrez ikusi nahi delako, eta irrifartxu ikusi nahi delako, eta txaloka, eta ondo pasatzen hori delako nire lana. Bistiak ondo pasatzea. Oain, ni zer dakit, paiaso batek bestiai, ba, ipurdi dine ostiko batek jo barbali maio, ipurdiko bat, edo batek puzkarra bat alako, eta bestiak galde intzak, emendik, pam, da zea da, jolin, da bat ematik, ez, ipurdiko eran ez da ondo, porque anaiak arreba egiten dio gero etxian, eta ez da, o arreba bestiai, eta ez, ba, igual, hortako gurasoak daude, ez, oso paiasoak dira, hortu denak, eta hor da, noi, fikzioa da, baina bai, zein du behar dira, ba, maztakit, ezin duena da, zure fisikoaz parrein, zer daki, neska mutila zelako, edo, zan, personak, ba, personak dira, eta kitxo. Ni bai sentitzen dut pixka nere burua ez ditzalde. Igual da gure ibilbidean ba bide hortatik jodeulako, ez? Baino ez dut ikusten kontrapuntua, baizik, bueno, ba lana bideratzeko modu bat. Eta oso politia da kontrapuntuta jotzia eta politikoki hain korrektuak ez dian ba, sokatan ibiltzea, ez? Bai. Oi, oso politia da, ze hortzaude, baina, bueno, batzutan, ba, balantza, hori ez, ba, muga gorri hortan dabil, ez? Eta, muga gorria da, batez ere da, datza errespetuan. Bai. Errespetuan, zentzu guztitan.